Estatu Batuetan Adventure Cycling elkartea dago. Elkarte honek ibilbide sare zabala kudeatzen du. Ibilbide sare horren barne, Great Divide Mountain Bike Route izenekoa dago. Hauek dira ibilbidearen datu teknikoak. Ibilbidea jarraitzeko McCoyk liburu gida bat idatzi zuen. Bertan 10 asteko plana proposatzen digu. Etapa bakoitzeko xehetasunak azaltzen ditu, eta ibilbidearen inguruko informazio aberatsa eskaintzen du. Ibilbide honetan lasterketa bat ere badago. Urtero ekainaren 2. ostiralean biltzen dira txirrindulariak Banferrian, azkarrena zein den jakiteko. Baina nere plana etzan beste inoren aurka lehiatzea. Nahikoa neukan ibilbidea bukatzearekin. Bidaia prestatzeko 3 alderdi nagusi landu nituen. Gorputza, burua eta informazioa. Prestaketan toki hurbilak eta ederrak ezagutzeko aukera izan nun. 2 informazio iturri nagusi izan nituen. Liburu batzuk, garrantzitsuena McCoyrena izanik, eta Facebook talde batzuk. Talde hauetan, ibilbidean bertan izan nituen zalantza batzuk galdetu nituen, eta berehala jaso nuen erantzuna. Prestaketarako lehen erabakia zen noiz joan eta zein norabide jarraitu. Abuztuaren 24an iparretik egora ibilbidea hasi nun eta bete-betean asmatu nula iruditzen zait. Prestaketa luze baten ondoren azkenian hasteko garaia iritsi izan. Lehenengo eguna oso ondo, pozik nago, orduriago, ez da garbi gai izango naizen guzti honi aurre egiteko, baina ez dakit handiegia gatuko zedan ibilbide hau, inoiz ez dut olakorik egin. Eta lehenengo aste honetan benetan konturatuko naiz ia kapaz naizen edo ez, baina bueno, poliki ikusiko dugu gaur. 100 kilometro inguru dazka eta arazo batzuk daude bidean, azkenengo bola honetan zute asko gondia Kanadan. Ezagutu nuen Roberto txirrindulari mexikarrak moztuta zeuden bideetatik joatia erabaki zuen. Suhiltzaileen laguntza behar izan zuen errepide hoiek zeharkatzeko. Iritsi naiz ibilbidearen hasierara, Manoa. Dena hegoalderara. Venga, me cago en la leche, kriston gogoa daukat. Hau gogorra izango da. Baina Manoa aurrera. Ibilbidearen hasiera oso atsegina zen. Sepan txirrindulari iraniarra bidean aurkitu nuen, eta elkarrekin egin genitun lehenbiziko 3 asteak. Have a nice day. Bye. Suteak saihesteko Kanadako asfaltuzko errepide altuenera igo ginen. Hau dira, gravel road tipikoak. Eta guen ondo. Baina ikusiko ez, kamioi bat etortzen da nire, hemen gertatzen dena. Texas Gate. Hau da guk han esaten duguna Kanadako pasabidea do. Eta Kanadan nago, eta begira izen jartzen diote. Hemen. Animalien laguntasuna bide osoan izan genuen. Batzuk oso kuskuseroak dira. Madre que la parió, barnia sartu da. Eta beste batzuekin kontuz ibili behar da. Ohiko neurriak hartu genitun. Falta zaizkigu bakarrik 4 kilometro terdi iristeko eta argi gutxi izango dugu, laster. Bide estu batetik guaz, eta hor atzian ikusten dena hori hartzkaka da. Así que erne. Hemen txegode, azken kilometroak egiten eta txilibitoa hauan.
Zorionez, hartzik ez genuen aurkitu, baino txirrindulari batzuk, bai. Hementxe, Lucia Guadalajarakoa eta Pablo Almeriakoa. Almeria. Bidea bapatean desagertu zen. Fernin ibilbide ofizialera itzuli ginen. Kanadako ibilbidea berehala bukatu zitzaigun. Aio, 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 Kanada maitia, paregabeak. Now we should try in Farsi. Alberta eta British Columbia atzean utzirik, Estatu Batuetan sartu ginen. Estatu Batuetan sartu gea, Montanan, eta egia esanik, ezberdina da, ez? Mendi gutxiko, edo gutxienez, ez hain hurbil. Eta, erresa, muga pasatzea. Ibilbide hasieran errepublikar estatuak genitun zain. Jurikarrira iritsi ginen eta bertako parkian egin genuen lo. Wow, ona. Bidaian 3 aldiz atzera egin behar izan nun. 2 betaurrekoen bila eta beste batean GPS-a erori zitzaidalako. Eta uste dut bitaurrekoak erori zaizkidala, hemen. Toma ja, hortxe daude! Hemetxe daude! Guai, que guai! Here we go! Haize ondo. 10 kilometro egin ditu, ona bueltatzeko. Lo egiteko askotan oso toki atseginak aurkitu nitun, eta kanpin dendaren babesean, ekaitza batzuk etorri zian. Kriston ekaitza dator. Obando herrira iritsi nintzan eta bertan, txirrindulari beti laguntzeko prest dagoen Katie aurkitu nun. Hemen da kadena prestatuta txirrindulari laguntzeko. Begira zenbat gauza ditun. Honek prestatuta guri laguntzeko. You know, they could still be there just because it hasn't been all that crowded. And Montana estatuko herria. Eta hemengo giro tipikoa, ez? Toki guztietan kasinoak daude. Bai hoteletan, bai jatetxetan, horrelako etxe txikiak, kotxeak olakoa dira denak, pick-up horietakoak. Eta Lincolnen afaltzen ari nintzala, Lackland Morton hurbil zegola ikusi nun. Ibilbidearen errekorra hautsi nahi zuen. Go, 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 Lackland, go, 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 go! Nire ondoan gelditu zen lotara. Donostiako klasiko eta Euskal Herriko itzulia gogoratzen zitula esan zidan. Ordu beterdiak dira, gaueko ordu beterdiak, pixe egitea ez naiz, baina erabadoa, wow, ikaragarria. Tipikoa den beste toki batera iritsi gea, Llama Ranch. Bere txiki prestatuta dago baita ere, txirrindularintzako. Dituzte hor, tipi hori eta xabola batzuk eta loiteko. Eta gero, toki sobera, kanpin da jartzeko. Batzuetan bidearen egoerak eta iziak zailtzen zuten aurrera egitea. Ezin gara hemendik atera, ze gainontzeko guztia biguina dago, oso biguina. Hemengo peanut butter. Sartu gara saltsa guztian, horrela ja ezin dugu jarraitu, ez dago ibiltzerik. Egia nola dauden gurpilak, hau itxatxita bezala geratzen da. Peanut butter madarikatu hau. Baina, tarte bat oinez. Eta beste batzuetan euria.
Pina bat errori saiesteko hemen sartu naiz. Errepide kotxerik gabeko errepidea, baino aizia kontra denbora guzian. Begira, txoriak ere ezin du. Apa txori! Venga gora! Apa! Segi! Tarte hau benetan gogorra. Hemen ditena ondarra eta horrian daukadana da, harriak dana solteak. A ber, aurrera. Benetan tarte gogorra hau. Hemen dana ondar volkanikoa da eta hemendik ibiltzea justu ibiltzea. Bultzatzen nahi naiz, baina bizikletaz molatzen naiz. Baina justu, Venga, aurrera. Tokatu zait hotza, beroa, euria, aizia aurka, lapa gogorrak, kotxiak zarata eta hurbil pasatzen, baino pina bater baita ere, baino igual okerrena, ez dakit okerrena, baino hau, esaten duten washboard hauek, dia, hemendik ibiltzia da, oso gogorra. Toki lehorra, oso lehorra, hemen gura aurkitzea ezinezkoa. Baino, bapatian begiratze gertatzen da. Inguruko batek, hemen jarri du kutxa bat, goda. Eta barnean, ura dago. Guk ura edateko zoragarria detalle hauek. Kriston txaparra da bota du eta gainera iragarrita dago gehiago. Orduan galdetu detor dendan, ia bazegoen tokiren bat loiteko eta esan diate honea etortzeko. Hau da, community building, gure soziade bat bezalakoa, hemen esaten digute ongi etorriak gerala, eta hemen egingo dugu gaurlo. Erosi dut afaria, hor dugu sukaldea, eta atzeti dator zepan, gero ustete elkartuko gehala afaltzeko hemen, baina toki zoragarria. Ze guain gaude banak herrian, eta begira nolakoa zan, 19. mendekaren bukaeran. Eta guain gu joango gara ikustea nolakoa dan gaur egun. Holandako Hugo eta Hans ezagutu nitun, oso bikote jatorra. Urrengo goizian, bide erdian negar batian aurkitu genitun. Lagun baten bidez ezagutu zian, eta lagun horren errautsak ekarri zituzten Holandatik toki eder batian usteko. Idahoan sartu ginen, eta Wyomingin sartuta ibilbidearen toki ederrenetako batera iritsi ginen, Grand Teton Parkea, eta gotzak harrapatu gintun, urrengo 2 astetan egunero 0 azpitik esnatzen ginen. Dena izoztuta daukat. Ogia izoztuta, sardinak izoztuta, hau da nire gaurko gozaria. 3 egunetako janaria hartu behar izan dut, hemen inguruan ez dago ezer erosteko, eta ura ondo, badaude erreka batzuk filtratzeko. Azetoki atsegina zoragarria, kriston pake dago hemen. Ze ondo noan gaur. Bandikan, kilometro asko dazkata horretik, baina dena odakoa baldin bada, ze egun boroi, hauen laretxe, zoragarria. Ekaitza etorri baino lehen, ze ematen du badatorrela. Ekaitza etorri, ez dakit zenbat falta den hona iristeko, ni dena prestatuta dakat. Kanpin dena sartzeko. Oraindik 6:30 dira, baina kanpoan ja fresko egiten du, eta gainera aizia harrotu da orain, ekaitza datorrela dirudi, baina handikan ez du ezer bota, baina faltu dut, dena pres, botarako, eta dena hartzeko. Gureko argazkiak ikusi eta horrela, eta lolo.
azkenengo bi egun hauek, kilometro pila egin ditugu. Eta bihar egun lasaiago izango daia. Eta lasterria Coloradora goaz. Eta gaur gaude justu Colorado mugan. Rantxo batian. $10 ordaindu. Dutxa, komuna, kanpatzeko tokia. Zoragarria, begira. Hortizaldiak. Sepanek atxeden egun hartu zuen eta hortik aurrera bakarrik joan nintzen. Hiru gauza erakusteko sartzen nahi naizela. Lehenbizikoa V-Brakes. Batek esan zidan lehenko gunean, ia oraindikan existitzen dian. Ni naiz bakarra erabiltzen dituna, ez dut beste inork ikusi. Bigarrena, da pixa egiteko botila kanpin dendan. Altxatu gabe, asko zerrexago. Eta burukia. Hori gabe, logitea, ja, adinontan zailago da. Wyoming eta Coloradoren arteko mugatik noa, bideo honetatik. Goizian dena izoztuta zegoen, baina baina epeltzen ari da. Oso bide lasaia. Errekanduan. Hortxe oreinak zeuden. Eguna hasteko modu ederra. Atzo Colorado sartu nintzen eta aldaketa handia ikusten da. Bizikletak askoz gehiago respetatzen dituzte, jendea oso kirolaria da, zaletasun handia dago, mendi kiroletan eta hemen Colorado orokorrian, ez bakarrik hiri honetan, ikusten da jendea oso kirolaria dela eta zaletasun handia dela, hotza, dena izoztuta dago, gaur 3 gradu 0 azpitik ustete zegoela, goiz-goizian, eta horrelakoa izango da hemendik aurrera, imaginatzen, Colorado osoan, gero eta gurago joango naiz, baina bueno, itxura oso ona du, gutxienez hasiera Coloradon zoragarri. Venga, aurrera. Harsel herrian taberna baten atzekaldian kanpatu nun. Bueno,
Goizeko 7 laurden gutxi edo dia, esnatu naiz, eta dena izoztuta dago. Ondo egin dela. Bizikleta ere ikusten dela gola dena, mega izoztuta. Indiana Pass, hau da porturik altuena, eta ez dago ez da kartel bat, nik uste. Kartela hau izango zela, baina buskatuta dago. Hemen haizia gogor jotzen du, eta ez da harritzekoa. Igoera luzia, baina guain aldapa bera. Banoaz hemen krisonotza. Toki ederra kanpatzeko baino gauean animaliak entzun nitun kanpinden da ondoan belarra jaten. Goizian handik hurbil bisonte hauek aurkitu nitun. Hau da txirrindularien seinalerik maitatuena. Seinaleak askotan diana moduan erabiltzen dira. New Mexikon sartuta, erlijioaren presentzia nabarmenagoa da. Godhead landareak ere bai. Eta haize madarikatua. New Mexikon, haizia, beti kontra, etengabe. Haizearen zarataren kontra tapoiak jarri behar izan nitun. Andreas, Austriako sozialista peto-petoarekin egune ederra pasatu nun. Motoristentzat ibilbide ospetsua dena zeharkatu nun. Python herrira iritsita, bertako izenari kasu egin nion. Davila Ranchera iritsi nintzen, hikers eta bikersentzako tokia. I'm recording, no, I want to record this historical moment. Thank you very much. Thank you. Gizona etorri da eta begira, zagarra mandigu, bide erdian aurkitu dugu, ederra. Thank you so much. Janaria etzan izan bidaiaren alderdirik erakargarriena. Eta hemen gaude, beste gau batian afaltzen. Begira, babarrunak. Ez dira txarrak, baino tira. Bueno. Eta koloretako edariak nun nahi. Supermerkatu kate honetan produkto freskorik ez dago. Jateko garaian kezka handiagoa ikusi nun kaloriekin, elikadura balioarekin baino. Txirrindularien artean ere bai. Azken eguna, Columbus El Paso, 125 kilometro, itxoiten ari naiz, argi pixka gehiago izateko, ibilbidea hasteko. Kilometroak eta kilometroak ikusten ari naiz esia. Nik uste nuna uzala Donald Trumpen txorakeri bat, baino ke ba, egon badago. Hau da, Txinako arresia baino luzeagoa, me cago en la leche. Imaginatze zue, hori pasatzia eta gero basamortu honetatik ibili behar izatia, ugal umeekin, aiton amonekin, emakumeak aurdun, ze gogorra. Bueno, 4.000 eta ez daki zenba kilometro egin ondoren, hilabete terdi gutxa bera, hor dago El Paso. Hori da migrante askoren ametsa, eta niretzat ere helmuga garrantzitsua.
mugan Mexikora pasatzeko arazo gutxi zeuden, baina Estatu Batuetara sartzea ez zen hain xamurra, batez ere batzuentzat. Nire ametsa bete nun! Grady bait maitea, zenbat amesko ditut zure pentsatuz. Basamortu lehorrak, baso berdeak, mendi eta bailarak. Helmugara iritsita, etxeratu behar nahi zugandik urrun joan da. Baina nere bihotza zurekin egon da, Grady bait maitea. Aio, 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 Grady bait maitea, paregabea, aio, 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 munduan dagon, xokoik ederrera, orain banoa, baina nitzuliko naiz, amets egitera, nere Grady bora, berriz bizitzera, baina nitzuliko naiz, amets egitera, nere Grady bora, berriz bizitzera. Grady bait ibilbidea urrun dago eta zaila da. Baina badaukat proposamen bat zuretzat hurbilagoa eta errezagoa. Basque Divide. Grady Dividek ur banalerro bat hartzen du erreferentziatzat. Basque Divided kultura banalerro bat oinarri du. Grady Dividek eta Basque Dividek beren simbolismoan antzeko bi lekutan dute hasiera eta amaiera. Grady Divide Kanadako Panfirian hasten da. Kanadako mendi harritxuen parke multzo naturalarekin batera gizateriaren ondarea izendatua. Zaindu beharreko ondasuna. Grady Divide Estatu Batuak eta Mexikoren arteko mugan amaitzen da. Bertan, munduko legez kanpoko gurutzatzeko kopuru handiena dago eta horren ondorioz 250 migratzaile hiltzen dira bataz beste urtero. Konpondu beharreko arazoa. Basque Divide San Martin harrian hasten da. Bertan urtero 3 behien zerga ospatzen da. Europako indarreko itunik zaharrena da. Interes kultural immaterialeko ondasun izendatua. Zaindu beharreko ondasuna. Pirineotako euskal muga historikoki euskal kulturaren gune banatzailea izan da. Gaur egun kultura banatzaile izaten jarraitzen du. Batez ere Afrika eta Europan artean. Basque Divideren amaiera Avenida Zubian dago. Leku hori lotsagarria izan da Europa osoarentzat eta defendatzen omen dituen balioentzat. Frantziak ia 3 urtez itxita izan duen espazioa da. Eta aldi horretan 10 migratzaile hil ziren bidasoa inguruan. Muga zeharkatzen saiatzean. Konpondu beharreko arazoa. The Basque Divide is calling.